sartu gea, oaintzen dugu gozaria, eta erengo dugu pixka batur bat aletarreko puntu ezberdinetatik. Bai, asmoa da pixka salatzea auzoan eman diren aldaketa guztiak, eta egingo dugu tur bat gelditzen auzoko puntu ezberdinetan. Eta zita, Santa Maria Elizaurra nahi duten hotelarekin hori salatu, Fundarako Berak Aira Kofradiarena salatzeko, La Sala Plazako Hotela, Tuzmo Gregozik Eusako Bera, Petroa Delako Batera 2, ba, Lizarra nola turistifikatu den, eta eramaten den turismo eredu honekin. Eta pixka puntu guzti horiek salatu ditugu, eta hori bukatzean bazkari bat nolegu dena batea, eta erokarretuko dugu festarekin. I refuse to fly. Eta auzo elkartea horri bilizan burreka batean, ba hori espazio batzuk lortzeko eta horrela. Eta, bueno, negoziazio baten ondoren pretsako lokal batzuk utzi zizkion eta burri bat eman zen dute, araño gaixi aldi taldeari. Horten boratxo bat eman genuen, eta gehasan lokalak usen dute duen, baina proiektu berriak sartu ziren momentuan esatzen dute lokal hau zibar genuela. Eta, uki gaituzte bi urte mareatuta, materiala horreitik hor daukagu, baina ja esan dugute egin behar gehala, uki gaituzte bi urte materiala neukita, baina ezin genuen erabili lokal hori ba, gure bilirak egiteko eta hotzak prestatzeko. Eta, bueno, badaren magu hori kalean bi urte, eta orain bai guztietako gaituzte materialarekin ere kalean egiten gara, eta bitorriz horreka berdinarekin hasi behar gara. Azkenean auzo honetan etxe bizitzat edukitza oso zaila, zebrain turistifikazio guzti honekin Estatu Espainoleko metrokarraturi garestin ditako da guzti honetan, eta horrek ere egiten du, periferietara mantu behar izana, eta bueno, orduan, hemen dauden zarrak edo hiltzean edo guztiak pasata gero, bilakatuko da era bat, turisten zona bat, eta zokotetuta sozial guzti hori, eta, pues, esan ditzen.